75 urte bete ditu Arantzadi Zientzia Elkarteak, arlo ugari lantzen dituen elkartea da, arkeologia, etnografia, ornitologia, botanika, oroimena, ondarea eta beste hainbat. Zientziaren divulgazioan ere lan handia egin du eta egiten du Arantzadik. Juantxo Agirre, egunon eta ongi etorri. Egunon. Bueno, zuen lelo nagusia honakoa, ezta? Ez dago etorkizunik zientziari gabe, ez da iraganik memoriarik gabe. Hoize bizitza osoa iraganari begiratu diogu, lurrazpiko guztia saiatu gara arakatzen, baino beti zientziaren bide berriak begiratuz eta batez ere gure gizartearen erronkei begira, no? Adibidez, memoria historikoaren aurrean gu aintzindariak izan ginen, eta orain ezinbestekoa da, gaurko gizartearentzat, no? Edo ornitologia lorrean baita ere, aldaketa klimatikoa dela eta aintzindariak izan gara baita ere horrekin. Beraz, badaukazuen non lan egin, ez da, gaur egun. Bueno, 75 urte, bete dituzuela, ipatu dugu, atzera begira jarrita, zein da egiten duzuen balantzea? Egiten dugun balantzea, erabat positiboa da. Nik uste sekulan ez zutela pentsatu duela 75 urte iritsiko ginala gauden tokiraino, no? Baita ere urte gogorraietan, gerra galdu genuen urte gogorraietan, frankismo gorrian, sekulan ez zuten pentsatu unibertsitate publikoak izango genituzkela, edo euskarazko irratiak, nahiko egoera tamalgarria zan, nahiko grisa, eta ez zuten aurre ikusten hori, eta ez zuten aurre ikusten gure erakundearen Arantzadiren edapena. Gaur egun 2000 bazkide gora gaude, gero 117 ikerlari kontratuekin eta horrela, eta gure lan esparrua ez da bakarrik Euskal Herria, baizik eta mundu osoa. Hor dago emaitza, eta batez ere oso importantea da konstantzia hori. Katea ez da eten. Gu izan dugu jarraipen luzea, eta urtero argitalpenak, urtero ikerketak, eta batak besteari utzita, sortu da horrelako ikerketa lerro sendoa, nun daude gazteak, nun daude zarrak, bide horretan gabiltza, eta baita ere, gaurko gizartean badana publifikatu egiten dala, no? Gugera erakunde independiente bat, irabazi asmori gabeko elkarte bat. Orduan, batzutan zaila izaten da publikoa eta gure funtzio publikoa duten erakunde pribatuekin elkarlanean egitea. Eta aizu, askotan gertatzen da, elkarte hainbat lanean aritzen direla, ezta? Baina gero ez dute publiko egiten haiek egindako guzti hori, eta nago oso ongi divulgatzen dituzuela zuek egin dituzuen lanak eta nola iristarazi, ezta, jendeari? Bai, daramaguia 12 urte komunikazio departamentu batekin, hortan dedikatzen dina, baita ere kontuan eduki behar dugu, Arantzaik egiten dituen lanak oso deigarriak dira. Adibidez, kaioak eta zabortegiak. Kaioaz betetzen ari da, Donostiako hondartzan, kaioak ikusten ditugu Iruñeko zabortegian, guk ikertzen ditugu kaioak. Eta horregaitik azaltzen gara prentsan. Edo, atera behar ditugu, bada garaia, hemendik Mola generala eta Sanjurjo generala, hemengo mausoleotik. Hemen, atera behar ditugu, eta beraien familiaren eskutan utzi. Hor dago Arantzadi bere forense lan egiten, eta oso erakargarria da. Eta baldin gaude aurten, 800. urte horrena dugula Amaiurren, Amaiurren ere bai Arantzadin dago. Osea, lan egiten ditugun arloiek, gizartetik oso gertukoa dira, oso erresa da komunikatzeko guzti horiz eta jendeak eskatzen du. Aizu, lan asko, tekla asko jotzen dituzue, eta zuk esan duzun bezalaxe, gizartetik oso gertu. Lehentasunak nola egiten dituzue, ezta? Zaila da, gizartetik oso gertu, zeta gu gaude
gizartea eta unibertsitatearen tartean, tarte horretan, eta baita ere kulturatik oso gertu. Hoi da gure kabitxoa. Eta gaiak nola aukeratu, gure erakunde barnean, ikerlariek badute askatasuna, bere lan arloa lantzeko. Eta nola sortuak dira, herritik sortuak dira, pues beraiek asmatzen dituzte beraien hildoak. Badira 20 urte hasi ginela desobiraketak egiten estatu aldean Baleonen, eta bertakoek deitu gintuzten, laguntza zientifiko behar zutelako, eta garai hartan etxe barruan, Arantzadi barnean, zegoen eztabaida bat, haue fusilatuak dira, eta gure zaharrek, hoi igual da politikatik gertu egibiltzea, galduko ditugu diru laguntzak, baina nola bagenuen antropologo talde osona, zegoen giza eskubideen alorreko eskaera bat area joan ginen. Eta asmatu genuen. Geroztik sortu da bide guzti hori, oain pilpilean dagoena, eta ni ikaslean nintzanean, Gasteizko fakultatean, nire irakaslek sekulan ez ziguten lotu arkeologia eta memoria historikoa. Oso gauza berriak ziren, ezin zan hori ukitu. Hori zan, ezan historia, oso gertukoa zan, eta beida, orain arkeologia egiten dugu alor guztietan, zentzu guztietan eta kronologia guztietan. Orduan, batzutan da, ikerlari berak bultzatzen duen afera bat, no? Zu bezalako arkeologoa zarelako, bai, ni naizola. Memoria historikoaren atalean zer ikusten du? Ikusten dut nire bizitza ere bai. Zeta nire gurasoen bizitza ikusten dut bertan, ez da? Zergaitik ni Euskaldun berria naiz. Zergaitik naiz Euskaldun berria. Zergaitik nire amaketzuen Euskara ikasi. Edo nire aitona monak Euskaldun elebakarra ziren. Guzti hori lurrazpian ikusten dut, nire bizitza propioa, zeta gertatutako ura, 36an, horren ondorioz ni erdalduna jaio nintzen, eta Euskaldun berria, esfuerzo hori egin nuen, oso arronago, baina beste bizitza bat eduki behar genuen. Zergaitik sortu zen Arantzadi Zientzia Elkartea 1957an. Etzan sortu behar. Hor zegoen pilpilean, 34ean, 35ean, zegoen Euskal Unibertsitate Publikoaren sorkuntza. Hor zeuden Telesfora Arantzadi, Jose Mil Barandiaran, Resurrección Maria de Azkue, jende hauni zegoen horren atzetik. Gure zientziaren pizkundea hor zegoen eta moztu zuten, zenbat urte pasatu ziren, unibertsitate publikoa sortu arte, 1980 arte. Horregaitik, memoria historikoan nik ikusten du nire bizipena, hor nago ni ere, bai? Hor gertatu beharretzan gauza bat, eta hemen Nafarroan asko sufritu genuen. Gure euskararen mugak, gure euskararen presentzia, gure mendialdeko herri guzti horietan, zera pauso handia eman zen. Zergatik iragana mugitu, ez da? Bai. Hala dioten batek. Mugitu nahi ez duena, arrazoi beltzak izango ditu. Porque azken batean gu egiaren bila gabiltza, zientziaren bitartez, eta pensatzen dugu, gero eta gure mundua gero eta gehiago ezagutzen badugu, gure iragana gero eta gehiago ezagutzen badugu, gizarte libreago bat izanen garela. Behar dugu gizarte aurrerakoia izateko, giza eskubietan eta bar, gero eta kultura zientifiko gehiago izan. Gero eta gehiago ezagutu, gero eta gaitasun gehiago izango dugu erabakitzeko. Askatasunez erabakitzeko. Horregaitik, eztabaida hori gaindituta dugula, Euskal Herrian eta Nafarroan gainditu dugula, memoria historikoaren alorrean komunitate autonomoan
erakunde guztien artean eta Aranzadi tresna zientifiko bezala konpondu dugu afera hori, estatu mailan aintzindariak izan gara, eta hemen komunitate foralean eman ditugu ja bi legealdi nun konpontzen ari gara hainbeste pertsonen eskaerak, hainbeste familien eskaerak giza eskubideen alorrean. Arazo tekniko bazan, arazo tekniko, eta arazo tekniko horren aurrean, Aranzadik bere baliabidea jarri ditu, horregaita daukagu Nafarroako gobernuarekin hitzarmena. Eta horren atzetik dago, gure gizarteak duen kontzientzia giza eskubideen alorrean eta gertatutakoaren arloan, no? Esan duzu, ez bakarrik memoria historikoa, bestelako arlo zenbait ere lantzen dituzuela. Arkeologia, esate baterako zurea, oso zurea den hori. Bai. Itxaso zabal horretan murgildu gaitezen, zertan ari zarete edo zertaz aritu zarete edo... Bueno, gure ibilbide honetan, nolabait ere Barandiaranen eskutik eta Telesforo Aranzadiren eskutik jasotakoarekin batera, hainbertzeko basulo talezetan ibili gara, aurkitu genituen Ekain edo Altxerriko edo Urdazubiko kobazuloetan dauden duela 12.000, 14.000 urteko pintura zarrak, aurkitu ditu lurrazpian izugarrizko altxorrak, Eskoriatzako urrezko pertzak, edo landutako ezurrak paleolito garaikoak, induztu ditugu trikuharriak, eta orain momentu honetan baditu gazte talde batzuk ikertzen, Pirineotako galtzada, Agoitzetik Donazarreraino, edo badugu beste indusketa arkeologiko importante bat Irulegin, Arangurengo bailarran, Harri Haundi, Larunben, Irurtzun ondoan, edo kobazuloetara bueltatu gara, eta ja daramagu 2 urte olaztin industen, han Arrobi ondoan, Koskobiloren leize batean. Azkenean, idatzi gabeko historia berreskuratzen ari gara, eta hortarako behar ditugu, gazteak ongi formatuak gure unibertsitateetan, gainera etortzen zaizkigun gehienak dira euskaraz egin dute bere ikastaro osoa, ez nik bezala. Nire garaian, bultzatu nuen Euskara Batzordean nire fakultatean Gasteizen, eta dana erderaz ematen zan, eta euskeraz ez nuen eskubidea izan ikasteko. Horregaitik memoria historikoa oso importantea daukitzea. Eta gabiltza arkeologian arlo horretan, gure aurtengo urteurrena potentea izan da Amaiurko gazteluarena, Amaiurko herriarekin bat egin dugu, auzolanez, eta amaitzear gaude hainbat kultur ekitaldi gure 500. urteurren honetan. Bueno, nola ikusten den oso zurea den gaia, ezta? Nahi baduzu, oso axaletik aipatuko ditugu, bestelako arlo zenbait, ezta? Etnografiaren alorrean, zer nabarmenduko zenuke Aranzadik egiten duenaz? Gu ari gara, gure nekazal eta artzantza munduko tresnak biltzen eta ikertzen. Kaiku baten atzetik, zurezko kaiku baten atzetik, informazio asko dago, nondik ateatzen zuten zura, urkiaren abazan, nola lantzen zuen Xanti Oteizak erratzun kaikua, ze tresnak erabiltzen zitun, zertarako erabiltzen zan, edo Felixa Irungarai, Amaiurkoa nola egiten zuen Gaztanbera, ze harri mota botatzen zitun barnean, kultura beraz guzti hori ikertzen ari gara eta biltzen ari gara tresna guzti horiek, jakina gaurko gizarte industrial horrekin lotutako tresnak ere bai. Eta atzera begira jarrita segituz, antropologia ere aipatu beharko genuke. Bai. Bitzetan, zertan ari zarete? Antropologian azkenengo 20 urtetan, garai batean trikuharrian azaltzen ziren hildakoak aztertzen genituen,
orain antropologian oso zentratuta gaude desagertutakoen inguruan, gerra zibila eta frankismoaren errepresioaren inguruan, hortan lanean ari gara. Ari gara hemen, ez eta Aranzadi ez da euskal erakunde zientifikoa. Aranzadi da erakunde zientifikoa eta bere egoitza Euskal Herrian duena. Horregaitik lan egiten dugu Sevillan, eta Sevillakoekin. Eta han ditugu 15 persona, eta iriki dugu estatu mailan iriki den hilobi handiena. Ia 1200 biktima atera ditugu. Andaluzian. Bai, Sevillan bakarrik. Eta gero gaude, Kordoban ere bai. Eta Balearesen ere bai, beste talde badaukagu. Badira 2 aste, prentsaurre bat eman dugula, Balearesko presidentearekin, eta gure ikerlaria den Almudena Garziarekin, eta aurkitu dugu bertako emakume politikari ezagunena lurrazpitik atera dugu, eta deneren bitartez dokumentatu dugu. Beraz, antropologia fizikaren alorrean gaude nahiko zentratuta pertsonen giza eskubideen alor horretan. Beraz, Nobel saria aurki emanen dizuete, martxa honetan, ez da? Beste tekla asko eta lor asko aipatuko nituzke, ez da, geologia dela, medikuntza ere aipatzen da, ez ez? Zuen lanaren beste ardatz bat edo ez hainbeste dagoeneko? Ez hainbertzez, eta medikuntza legala da. Medikuntza legala, arkeologia, antropologia fisikoa elkartzen dira garaiko ezurren azterketaren inguruan. Hor gutxigo lantzen dugu. Gero lantzen dugu baita ere, mikologian, aintzindariak izan gara, duela 57 urte, estatu mailan sortu zen lehenengo mikologia elkartea. Eta bertan baditu 4 espezie mundu mailan, guk aurkitutakoak, eta dituzte golindo edo izurun horrelako izenekin. Eta gu daukagu gure bilduman ditugu 24.000 perretxikuen laginak, eta guztira 24.000, eta guztia daude informatizatuta, XYZ nun harrapatu dira, daude liofilizatuta, osea daude ezetasuneri gabe, eta mikroskopioen ikertuak. Zeta gu ez gera mikofagoa, gu ez gera joaten jatera boletu seduliz bat edo ibilurdina bat. Gu goaz ikustera perretxiku eta ontxo guztien atzetik gure baso eta oianaren egoera nola dagoen. Eta horregaitik sortzen ari gera zerrenda gorria. Bueno, haizu, mikologiaren munduan, Euskal Herrian katedratiko asko dago. Hori ere, esan beharra daukagu, non ikusten duzu, hemendik 10-15 urtera Aranzadi? Ikusten dut, justo, erakunde publikoek badute beraien ritmoa eta beraien abiadura. Baina gizartean beti badira hiritarrak nola ere gogo gehiagorekin, beste martxa batekin eta beste sensibilitate batekin, eta ez da guztia politikamente korrekto izan behar. Eta kuriosidade horren atzetik, izaera horren atzetik, hor dago Aranzadiren mundua. Hor dago Aranzadiren munduan. Garai batean pinuak, badira iaia 50 urte, pino insignis bete zan Bizkaia eta Gipuzkoa osoa. Gure baserri eta landa paisaiak erabat aldatu ziren. Aritzak, gaztainondoak, pagoak desagertu, baratza guztiak, guzti hori desagertu zen, eta guk egin genuen lehenengo estudio hori. Edo Deban jarri nahi zutenean zentral nuklear bat, guk egin genuen gure ikerketa bat, no? Orduan, behar dira gurea bezalako erakunde zientifiko independienteak, ikusten dut Aranzadi hor, bere funtzioa daukala etorkizunean, eta gure Euskal Herriko historia eta identitateari begira,
egonen gara, baita ere gure ingurumenaren erronkei begira hor egonen gara. Uste duzu Euskal Herrian dagoeneko egoera kokerrera egin duela, natura aipatzen dugu, antropologia aipatzen dugu, historia, geologia, ikusten ditugunak dira, abiadura handiko trenaren obrak, edo zabortegiak aneta hemen, edo ez dakit. Bueno, horlako gauzak, ez da? Gu gizakiontzat eta gaurko bizitza segurazki izan da, eta da Euskal Herrian izan dan bizitza honena, gure bizimodua, eguneroko bizimoduan, osasun aldetik, irakaskuntza aldetik, ditugun baliabide teknologiko guztien aldetik, sekulan ez gara inongi bizi. Ongizatea, ez da. Beste gauza bada, natura sekulan baino kerrago ez da egon. Kontraesanak dira, no? Gu gizakio gero eta hobeto goaz, eta gure natura gero eta okerrera doa. Norbaitek esanen du harriak bai, oso ongi, eta teknologia berriak, zu pantailak, eta Arantzadi ez da, muturra ez du sartuko Arantzadik alor horretan ere? Ez, zeta hor baliabide ekonomikoak handia behar dira. Gu batez ere lan egiten dugu buruarekin, batez ere, baino alor batzutan, adibidez guk ez daukagu ADN elaborategi bat, edo karbono 14 kronologia sortzeko ez daukagu, bidaltzen ditu kanpora gure muestra guztiak, erresago egiten zaigu. Eta gero azpiegitura handi horietan beti erakunde publikoak azpian daude, eta aurrekontuak daude. Oso ongi, haizu 75 urte bete dituela, Arantzadi Zientzia Elkarteak, arlo ugari lantzen dituen elkartea, zuk aipatu duzun bezalaxe, Juantxo Agirre zorionak eta estimatua dago. Agur. Agur. 1, 2, 3, 4! Metropoli Forala, Euskal Herria irratian.